orain dela hilabete batzuk, bueno, ba, ekimen paregabe hau disko bilakatu zuten. Loreak esan duen bezala, gure aldunak esan duen bezala, bai, eh? eta desde mi balkon atu korazon, ezta, balkoietatik bihotzetara izena hartuta. Eta, bueno, ba, itxialdian zehar, izan, abestu diren, abesti nagusienak edo berezienak, ba, hemen bildu ditugu gaur egun eta gaur hau aurkeztera gatoz.